Ni oida Amaia Arrizagalarreta naiz, 34 urte ditut eta naiz Tolosarra. Ta bueno, antzerki ikasketak hasi nitu Madriden eta gero bueltatu nintzan honea berriz ez, Goenkale telesaien hartu ziaten, horre honitzala lanen urtebetez, eta gero esan, ikasten jarraituko nula, eta orduan gero Donostiko Taller de Artes Escénicas eskolan bukatu nituen ikasketak. Eta hortik aurrea, ibili naiz telebista eta antzerkin. Oain dela 2 urte gutxi gora bera, kontaktuan jarri zianekin Karma Cross antzerki taldea, eta esan ziaten Igartu Beiti izeneko baserri museo bat zeola ezkion, eta bertan itxezala sagardo astea urriko hilabetian, eta esan ziaten behartzutela aktore bat pixkat bisitak gidatu bat iteko, eta proposatu ziaten da holaxe ezagutu nun baserria. Lourdes Odriozolak historialariak indu ikerketa bat, eta hor ikusi dugu emakumeak ze garrantzia izan zuen sagardo mundun. Eta kontatzen ditu historia oso potenteak, emakume oso ausartak, ekintzaileak, eta beti itzalean egon dira emakume horiek, baina historia hauetan kontatuko izuegu, ze bizitu zuten eta nola bizitu zuten garai hortan behaien bizitza eta sagardo mundukin zerikusia zeukan mundu hori, ezta? Oain ja 4 urte dira beste aktore batekin proiektu bat daukatela bullyingaren inguruan, daukagu mikroantzerki bat tailerra eta egiten dugu Donostiko eskoletan, eta hortan gabiltza. Oso interesgarria, iruditzen zaigu gai hoi beti dela beharrezkoa lantzea. Eta gero ere bai daukat beste aktore batekin eta arpajole batekin ipuin antzerki kontaketa bat umentzako, izena dula Arpa Magikoa, eta beste proiektu oso politia da, eta hortan ere ikusi ahal izango nauzue, nahi baduzue.